Bueno, hoxe, ekitaldi xume honeri hasiera emoteko agurtxo bat irakurriko gu, eta gero, tantxa bat igotxegu Txiki eta Rusori, eta bukatuko gu bertso pare batekin eta eusko udariak abeste. Eguerdion Txiki, eguerdion Ruso, eta baita ere, eguerdion Goio. Zer dauela. Hor alboan zaudela, gaur ez da zure eguna, baina nola ez. Gure bihotzean zaude, Urko, Aramba eta beste hainbeste dauzen bezala. Eguerdion zuei ere, omenaldi xume honetara, hurbildu zareten guztioi. 40 urte pasa dira, Gernikan, gaur bezalako maiatzaren 11 batean, Guardia Zibilak bizitza lapurtu zintuenetik. Lepoti Ruso eta esku txiki afusilatuak izan zineten. 40 años han pasado, sí, y tenemos muchas cosas que comunicaros. Porque si bien sustancialmente las claves principales de la realidad sociopolítica vasca persisten y continúan sin desatarse los nudos principales, numerosas cosas sí han cambiado. Es ley de vida, Txiki. Es signo de nuevos tiempos, Ruso. ETA, la organización en la que militabais, a pesar de todas las dificultades y en un acto de generosidad, ha decidido dar paso a una nueva oportunidad para abrir caminos hacia la consecución de las libertades democráticas que aún se siguen negando a nuestro pueblo Euskal Herria. 40 urte beranduago ere, faltan botatzen dugu adierazpen instituzionalen bat, hain gertatukoaren aurrean argipena eta justizia eskatzen duena. Horregatik hemen, gaudeno gure konpromesua berresten dizuegu. Lanean jarraituko dugula, dagokizuen egia eta justizia eskuratzeko. Ejekuzio extrajudiziala berriro gertatu ez daitezen. 40 urte beranduago, ezin dizuegu kontatu askatasuna eta demokrazia heldu direla gure herrira. Bai ordea, zuen hasia bizirik dirauela. Borrokak bizirik dirau. Astera goiezen borroka ziklo berri honetan ere, zuen eskuzabaltasuna eta konpromesua hartuko ditugu eredu. Beste barik, garaipenera arte Txiki, garaipenera arte Ruso. Gora Txiki eta Ruso!
Egun sentian kantu kantari aritzen dira txoriak, kukuta soso ta bidegarro aze kantu dotoriak. Kanpo santue, bake santue, dino nire teoriak, hemen dandanak berdintzen dira, zuri beltzetan horiak, baina guk beti honratzen doguz, geure eusko gudariak, liaralarai, laralarai, geure eusko gudariak. Txikita ruso gurekin dagoz, beraz ez dagoz aparte. Histori luze eta lazone badu 11 pasarte. Askatasunen bide honetan hartu baizenuten parte. Gernikan tiroz erail zituzten badira 40 urte. Herri honetan beti gogoan arnasa daukagun arte. Laran, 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 arnasa daukagun arte. Bueno, Eusko Udaria.